Audio Jungle. Audio Jungle. Horrela hasten ditugu guk gure gimnasiako klaseak. Jakin badakizue ez direla gimnasiako klaseak hauek. Ez. Iñaki irakasleak ongi esaten duen bezala. Tira ba, gaur gorputz hezkuntzako saioan Futbola! Futbola! Futbola ez, beti berdin! Tira, Duri, Terika, Iarramendi, Messi, lasaitu zaitezte. Gaurkoan, beste zerbait landu behar dugu eta. Ea, galdera bat, zuentzat, zer da gorputz hezkuntza? Futbola! Futbola naritzea! Haze galdera inozoa! Urrorik erazten izan duzu futbola bestezte. Bai, saskibaloia, eskubaloia, futbola! Horrelako kiroletan naritzea! Ni uste ez bakarrik. Gorputza mugitzea eta negunekin ondo gustatzea. Hori eta gorputz hezkuntza. Jakina, horiek ere lantzen dira gorputz hezkuntza irakasgaian. Ados zaudete? Bai! Eta antzerkia, dantza, erlaxazioa, ez al dira gorputz hezkuntzan lantzekoa? Ez astoaren kutza, edozen espertzeko aktidatzen antzerkia. Niri kirolak baino gehiago. Lasaire, no? Ea, beste galdera bat. Zuentzat gorputz hezkuntza eta eskola kirola berdinak dira? Berdinak ez, eskola kirola nahi honekin bat izena, ez du guztatzen berdinak kontraktidea. Eskola kirola eta kazar bat da, nik derrigorez ematen dut izena, baina bakarrik antigo kontratzeko, baina benetako lehian, Eta gainera eskola kirola ordaindu behar da. Eta derrigorra lehiatu behar duzu eta nire ez diatzera gustatzen. Zerrak izuzu, zuk ez zara ibiz lehiatzen. Eskola kirola daukagu partida jokatzen ditugu eta ederra da hori. Gorka, errespetu pur bat, denotuko gure iritzia emateko eskubidea eta. Ea, jarraitu dezagun asunatzen. Zuek, zertarako egiten duzue kirola? Ongi pasatzeko, nik ederto pasatzen du, naiz eta batzuetan liskarrak izaten ditugu, baina gehienetan barregalandak egiten ditugu. Kirol batzuk ere ditut gusto bekalako, beste batzuk berriz eda gustatzen zen jakiteko. Baina izerditzea zaitez zer gustatzen. Azer nazka, gorrotu ez kirola bitea. Hala hemen gure Einstein. Potxokin barro hartu bat ematezu. Nire horreaz, urrak zer. Ematen usikinak afora bezala gustatzen da. Eta gero, dut zer dut zelako ere. Ez da zaizu irritzen, osasunaren zateri hola izan daitekeela kirola egitea? Ariketa fisikoa egin ondoren, nire asko zobeto sentitzen da. Bestela aldarte kulturala izaten dut. Orduan, malen aspaldian ez duzu ariketa fisikorik egin. Azkinalditan beti zaldera aldaketaren eta... Isin zaituz batzaz zakutik hartzera Gorka, zuetik ontarriak esaten. Lasaitzeko esan dizue, favorez, errespetuz jokatzen ez badugu jaituko hemen, entzun, denoi diotxue. Kirola egiten bada, ona omen da osasunik erako, hori izaten ditu. Ba, itxuraren ez diozu kasaskorik egiten amari, Utsi bideiari behingoz bakean! Neri ere esatin medikoa irari egitea komintzen dara bizkarra zentzeko. Ni ere jo gara jaten nire barruko konezina lasaitzeko. Asko laguntzen dit. Gainera ongi pasatzen dugu. Bosten nahi zain guztolea bizko zeretelako kirolean. Azteko, 10 paseo jolasarekin hasiko gara. Nortzuk dira zerrenako bigarrenak eta bederatzi garrenak? Aderetaren! Hane, zeuk aukeratuko duzu lehenengo, eta mutil bat aukeratu beharko duzu. Gero txandat aukeratuko duzu, Andere jitazuko. Eta Aneren taldean jantziko ditu petoak. Ados? Petok ez, kiraltzari, ez dituzte inoiz garbitzen! Eta zuk Aner, aukeratu ezazu neska bat lehen nabizu. Peru. Nagore. Ade. Antoni. Metal. Jat. Onintxo. Markel. Manol. Ara, bukaeran kideak aukeratzekoan betiko saltzak, eta horperde ilunak ikusten dira. Hartu kikore! Bai zera, tokitxo belorrek ez dakita jolazte. Ez dago beste inor. Tira ba, nire jarduan. Bota dago, baina aintzat trabaleko du. Ez ditu nire saioetan adierazpen arrazistarik edo bartzeltzailerik onartuko. Esate dudan azken aldia da. Aukerako amaia. Ez dago inorgehiago. Zengo, kira. Gorka, gorka! Gorka, arropuska hori jantxako txitxarro lerdoa da. Ez dago beste inor. Tira ba, gorka. Eta gu
bat da aukeratzeko. Ikon etorri. Talde aukeratzea beti izaten da zaila ikasle batzuetan. Denek nahi izaten dute ekiporik onenean egon edo liderraren inguruan. Eta azkenetareko aukeratzen bazaituzte, gogola dago. Azken horiek ere balio etxeatun beharko genituzke. Ea, has gaitezen 10 paseo jolasaren. Aizue, kontuz ibil, hau jolas bat besterik ez da. Irabazteko beharrezkoa ikusten alduzu aurkaria mintzea, nahiz eta nahi gabe izan. Ondo dago aldia korrektatea, baina mugak entziko gabe. Jokoan ez badena batek ezin duzu hobetu, eta ez zara sekula jokalari ona izango. Begira Ronaldori bestela. Zerraken amatea, zer nahi da hori? Dena matea, transportitea, dena finitza. Ari bera jakitaz, gorka, betxe zerbitzen dut. Eta zer dio zuzuta, zukere banizu galtzen eta dozkinetik protzestak ari zera beti. Bueno, bakea behar dugu. Ez gara hemen trapuzarrak ateratzen hasiko, ez da? Hausnartu ezazu da apur batean. Zuei, gustatzen azaizue kirolean norbaitek indarkeria erabiltzen duenean? Ez! Min hartzen da eta errespetuz jokatuta ere, bada kirolan hona izatere. Hori izaten duen niretak mesirik du. Bai, eta orduan zergatik neskek ematen dituzute ostekadak futbolean ari direnean? Ez erantzun, nik erantzungo dut. Ez dakitelako futbolean! Goik ez dutzena ez esutelako balio ikasten. Nola, ez dugu morruz ikasten. Baina, irutzen pasezu ebazkin agula, edieta egiten duzue. Arputz galantak, zarete! Zuen aldetik gehiago egingo bazen dute agian, jokatu gogorra goizaleak horregoak eta ez beldurtu. Oio guzti galantak zarete. Edertu ari zara, Ander. Ez duzu pareari. Lotxagabekeri gutxiago hemen. 10 paseoen jolasarekin jarraitu baino lehen, hainlehenak zaretenez, lehiaketa bat egingo dugu hemen eta hemen. Gaina, neskak mutien kontra. Hori, deio ikaina hori. Nako hau egingo duzu. Bakoitzak, kirol modalidade bat aukeratuko du. Eta hortaz jantzita desfilatuko du.
Garbi dagoen hori irabazi duen. Bueno, jarrai dezagun 10 klaseen jolasarekin. Hiru, Bost, zazpi, bost, bederatzi, 10. Baina jolasa eten egin da. Zenbait ikaslek tranpa egin dituzte lanean. Eta jakina, tranpek haserreak eragin dituzte. ongi da, nahikoa, bukatu da jolasa. Zergatik zapuztu da jolasa? Trampak egiten hasi direlako. Eta zergatik hasi zarete trampak egiten? Irabazi nahi genuelako. Eta ez zelako konturatzen. Horixe kontratu garela, baina zuek beti nahi duzuan egiten dezue. Noiz ateratzen dira ondo jolasak? Ondo jokatzen dugunean. Trampa da faltarik ez dagoenean. Ez da bi. Oda portatzen da sarretek ez garenean. Ondo da, ongoa garbia da batean, ez da? Inork daki zer den hori? Bai, borrokatu gabe jolastea. Bata bestearen joko ez tapatzea. Irabazten eta galtzen jakitea. Ondo da, beraz, denok dakigu gregoranko hartu beharreko jarrera zein den. Lagundu materiala jasotzen eta dutxera. Ara, dutxara ez, gaur ez zogoitzen dirik atera. Zuk ere zuzen, Imanol. Bestela gela negozien inspiratza gozeta. Batzuk ez eratelako dutxan. Ideia, kaixar zaude. Ez, zergatik. Zure magoarean jarri duelako ez zarela dutxatuko, egula ditxara egiten duelako. Eta ez dut oso ondo ulertzen zer esan dituen hori. Zure ditxara soilik egura ditxonarekin dutxatzen azarete? Ez. Orduan hemen ez duzu hartzori. Beroa dago, berogailua eta instalazio egokia. Ez ez azibila guztietan ditu. Txarro, Mireia, galdera bat daukazu dut. Akaso lotxe ematen aldizu beste norrean dutxatzeak? Ez da gustatzen beste bera gortuko ikuste, ez da nik bere Oso garrantzitsua da norbera bere gorputzarekin ondo sentitzea. Baloiarekin jokatzea baina askoz garrantzitsuagoa da. Zuk hartu lasai eta ikusiko duzu nola ez diren zutasunak. Ikasle bakoitzak aisialdia betetzeko bere kantuak. Zein aukera edo eskaintza izaten dute gure ikasleek haien aisialdia betetzeko? Eixo, egunon, eskola kiroleko informazioa ekarri dizuet. Konpontua, ninak ez dut izena emateko asmori. Nik izena emango dut, baina soilik handigoko jokatzeko eta herri gorarako. Bestela ez dut emango. Neska, zergatik ez zarete apuntatzen eskola kiroleko programak ekintzetan? Aukera zabala? Bai, aukera eta gaur. Bai, gutxien eta bai, hori ez da. Egia da, betiek ez dutera proiektu zen kirolegiteko. Futbola, festibaloia, erdia, baina ez da igorren beste. Futbola gustatu, kontragatik konzeptu. Neskek indartutxio duzu, eta gu baino gutxio praktikatzen duzu. Beraz, normala da eskola zuzitzea. Makala guantzarete. Baina denak ez, bale futbola nona da. Bueno, bai, baina malen mari dutila da. Bai, baina dantza, sokasetan eta bizaketak egiterako gu aukera gara. Bai zera! Eno, nahikoa da! Nahi,
inguruko jokalari bat entzango dela, pentsatuko dute, erazizak edo eskolare kalkulatera kontatuko dute. Horregatik irizten aldean eskaz gutxi kirolari profesional izatera. Bai zera! Mutilek pixkak baina hobeak eralako iristen gara kirolari profesionalak izatera neska, baina ez. Hori gezupiria da. Badaude neska mutila baina espezuagoak direnak. Begiratasun mailaren txorrai, edukne pasaban, anaportzak. Ez esan zontakeria. Ea, esan zakiroretan diren neskak mutilak baina hobeak. Futbolean, atletikeko neskak lehenengoak bedituran lehenengo mailan. Mutilak ordea, txapel gutxira bazigituzko eta bigarren mailara ezeko moduan egon dira. Nahi duzuena esango duzu, baina kirolean neskek ez dute sekula lortuko mutilek, adinean dirua eta oso. Zuetako inor sentiko aldain eskirulean baztertua? Bai, baztertua. Mutilek neskek gula dute eta hori zaitizek gustatzen. Ni ere bai, eta ez zaiz neska. Zema ez daizelako baztertzen dute, zaragatik batzuetan mitazten batzen da. Dira. Niri ere taleko lehiaketetan izugarrizko bronkak bonatzen duzkiak eta horrek mina egiten ditu. Eta jolasteko eta parte hartzeko gogoak entzan ditu. Egia da, gorputezkuntzako saioetan ere neska mutilak nastuta jolasten garenean, mutilek batzuk elkarri pasatzen dute baloia eta neskak alperrik jogoten gara bertan. Baina noiz batuz, baloian lortzen badegu zerrikan kentzen digute. Hori normala da, izan ez jolzen helburua bihoztea da, eta neske baloia pasatu zero, gado bat izan dute. Matematikako taletan zu ez oso arbea, eta horretik ez egitu taletu botatzen. Baina, hartu aprotzatzen duzu mitena. Eta munduko kopa jokatzen ezako bat dute. Ez badugu barro egokitzen. Nola emontren egizua gure maila hobetzea? Niretzako, asko garrantzitsua da ondo pasatzea, elkarrekin jolastea, ikastea eta botatzea. Irabazte du gantzak bigarren mailako jokoa da, niretzat. Benetan, gure saioetan, lehiakoretan, zer jokatzen dugu? Ezer. Nire ustez, eskola eskaintza ez abate ona. Sakioa, eskugarria, futbola, ez arraia oskaitzen eta. Zergatik lehiatu behar dugu astu guretan, beste eskolagun bat bihurtzen da. Kokotena erenago lehiaketetan. Ipuin lehiaketa, marazkin lehiaketa, olerkin lehiaketa, patata tortilla lehiaketa. Zergatik ez eskaintzen beste zerbait, lehiatu barrik ezen kirol bat, adibidez? Eskola kiroleko ardun honei, zuen kritikak eta gomendioak erarazi beharko ezin. Gaurko saioan, Gorputzezkuntza eta dantza. Dantza eta gorputzezkuntza. Hemen, azelanak irakasleentzat. dantza bat ikasi behar. Jo, dantza ez! Horien nesken kontua bakera! Hori ez da gimnasia! Zein ondo! Isiltasun apurban, mesedez. Gaur, dantza egingo dugu, eta dena jakin ezazue bestelako jarduerak egingo ditugu. Beti ere, ondo dantzatzen baduzu eta ondo ikasten baduzu. Beraz, zuen esku dago noiz hasi beste jolasen. Saio hasteko eta gorputza beratzeko, hainbat motatako musikak jarriko ditu. Eta zuek nahi bezala dantzatuko dituzue. Utzi gorputzari libre mugitzen. Bakoitzari barrutik ateratzen zaion egin dezagun. Money, I got me in, take control. Money, I got 6, I ain't in the
Eskoziako dantza bata, eta izena Cumberland Rela. Euskal Herrian erromerietan ibiltzen diren dantzariek iturria bezala eman diote ezagutzen. Koreografia oso errazta. Eskuineko eskuarekin. 8 urratsetan, bueltaso eman, eta itzuli berriro zuen lekuetan. Orain berdina baina ezker eskuarekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, zuek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, bizkarrez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, zuek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, berriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, zuek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Orain, artisten zatia da. Lehenengo bikotea, eskutik heldu, atzeraino joan, eta itzuli berriro zuen. Besteak txalo. Ande, eserian, dago zaitez geldi. Ez zait importa, kakazer bat hau. Ez dizut errespetu falta bat gehiago hartuko. Txokora. Beste norbaitek Anderekin nago nahi badu, zer juren? Anderekin nago nahi zuela. Ez darkatu lekatuta nago eta... Artisten zatia egin eta gero. Artistek iturria osatu behar duzu. Eta gainontzeko guztiak jarraitu norberan lerro bat zen. Baina nola, zer egin behar du? Hortxe, zubi bat osatu. Eta gainontzeko guztiak aztetik jarraituko dira.
jakin? Bai! Ala, Zer, hombre, baduzu zerbait esateko? Hau ez da zeinketa, nik ez dut hau egingo. Beno, iritzi zaudatzen baduzu, badakizu nola jokatu behar duzun. Nengoa zantzarretu zara. Noski Ander, nola ez, baina badakizu nola jokatu behar duzun. Egin itzazu bikotea. ay de corrica, ahora yo volar, ay de corrica, tita corrica, ay de corrica, ve con de volar. Dantzatzen elizenutenentzat galdera honako du. Zer iruditu zaizue dantza? Eta dantzan egitea, izan ere aurpegiri batzuak ikusi ditut honetan. Bikaina izan da, guazeneko baino beto egin dugu. Baina hau ez da dantza. Zaila dute Andonik eta Beñatek. Eta zergatik handiozu? Hori? Ez aldauka mugimendurik? Ez duzu izerdirik bota? Dantzak osoraren korrak dira, gorpuntzaren koordinazioa. Bueno, gakoz nahikoa dugu. Larunbat goiza heldu da, eta astero bezala eskola kirola programaren barruan kirol partidak antolatu ditu. Gure ikasleak prest daude saskibaloi partida bat jokatzen. Sarritan gertatu diren bezala, entrenatzaileak egin beharko dituzte epaile lanak. Eta haien ordez bi guraso jarri beharko dira entrenatzaile lanak egiten.
Talde batean Xanti aita egongo da. Eta bestean Pili, Gorkaren ama. Bi gurasoak ere urduri daude. Lehendabizi bi talde egin beharko dituzte, eta ondoren taldearen jokoa bideratu. Ikusi! Neskamutilak, etorri mesedez, ea, Peru, zenbat lagun jolastu behar duzu taldean? 11? Futbol partidak edo ostan duzu eta, ez, 5 lagunek eta kitzu. Zein azkarrak dira neskamutila hauek. Nabari da, jakintza ikastetxea joan zaretela. Jakin da, Peru. 5 lagun irtengo dira lehendabizi. Pili eta Xanti burbelarri hasiko dira taldeak ere. Bata ona eta bestea ara esan. Bi talde egingo dituzte, eta partida hasiko da. Hori da neskamutila! Ai! Penalti! Gainera, are barruen erorita. Notik bueltatzen da penaltia? Baina Xanti, saskibarrean eta gau penalti. Bardoa! Berdin dio. Hori da neskamutila! Ez bai txapeldu nazuek! Inuzen testik, ina memero dagoa. Eta hilerno galanka sakirulo alako, ha? Ea, bioka, foratua! Ander, negarrez hasiko da gorrotaren gorrot. Bultzatu egin baitute eta ez duen jondik inoran hartu epaileak esan dute. Lasai, Ander, ez da zer gertatu. Txokolatak burman nahi duzu, lasai gainera da. Pena bat izan da zuka burman. Txarena txusia iruditza osgariak, baina zuk ezanen horren arantzun behar. Beraz, ikusi duzuen moduan, dijo kalari talde bakoitzetik bana kanpora joan dira epaileak ala dira. Bitartean, kontrako guraso arduradunak pozik dagoela dirudi. Bi guraso baina atze ezberdinak eza? Handa binzu Gorka, ez daia aurrera egiten utzi behar. Bikain, Gorka, bikain! Orain, ez dira burua itxaten ausartuko. Kokeiluta geratu dira. Pili, ez joakatu batut nik. Ixo! Orain dago partida bere honenan eta. Begira, hartu nire telefona. Berta, olazpia hartu. Esan duzu pelota biranean olaztunan? Jure, harrituta gelditu da. Egia esan, harrituta eta minuta gelditzeko moduko izan da Piliren jarrera. Telefonoa hartu behar izan du isilik eta gogorik gabe, baina zer remedio. Gogor neskamutila! Hemen bultza horri! Ez dozela falta egiten baduzu ere! Hemen, irazte da garrantzitsuena! Edo zenean, gainetik! Zu, lasai, ez daudela enemean, nire ikastera eta ondo pasatzera gatuzela. Aurreko zatia lasaiago jolasten dugu. Honek errubiko partida bat irudieta. Atsedenaldia heldu da, eta Pilik taldeko bizkorrenak aukeratu ditu bigarren zatia jolasteko. Partidira zer du, ala edo nola. Azkarrago jolastu bat duzue. Mireia, barraski azkarragoak ikusik utaitu? Beste menero eta balorik ikutia azten dute garantiezu, Lasai, aztean, osanak izarete, bitan, profesionalak dirizte. Alare, partida zela da eta. Izkor, etxiko gor! Segi korrika, lasai, hartu barreko segi korrika. Boterik eman gabe baleak eduko dizut eta. Hau ez zer, no? Ari, partida bukatzen ari dela eta. Bota! Hemen eta bada hori alakoak. Partida galdu behar duzue!
zuzenean. Gorka bere amaren jarriaz konturatu da, eta lotxa agenda ganilua. Jakina, izan ere, garrantzitsuena ongi pasatzea da, eta lako adinetan aretan gure. Kirolarekin gozatu egin behar da, eta zuek ere alaxe egin beharko zenuteke. Aduzuen neurrian, jarduera fisikoa praktikatu ez eta gozatu. Osasuntxu sentituko zare, gozatuz ondo pasatuko duzu. Audio Jungle.